Gauzak eramateko era asko daude. Eskuetan helduta eramaten diren poltsak, eskegita eramaten ditugun sakutoak edo buruan eramaten diren fardelak. Baina horien guztien artean bat nagusitzen da. Sama, lepoan eramatea, bizkarrarekin eta aldakarekin eutsiz. Hau da, motxila erabiltzea. Motxila bat erosi aurretik, zein jardueratarako erabiliko dugun eta ze edukierakoa nahi dugun erabaki beharko dugu. Tamainaz gain, ehundura, kolorea, kanpoko poltsikoak eta arina den aztertu behar dugu. Baita tiranteak, gerriko zinta eta sorbaldako hormaren diseinua ere. Eraman nahi dugun guztia motxilan sartzeko zentzunez egin behar da, gero eroso ibiltzeko. Volumen handia eta pisu gutxi daukaten elementuak, zakua adibidez, motxilaren beheko aldean kargatuko ditugu. Erdi mailako pisua daukaten gauzak, botikina edo jatekoa, joango dira ondoren. Eta pisutsuenak, kamara, kanpindenda edo kantinplora motxilaren goiko aldean, sorbaldatik aldenik eta hurbilen. Ez apurtzeko, goiko poltsikoetan gairik auskorrenak sartuko ditugu, betaurrekoak edo segurtasunerako zein komunikatzeko gailuak. Motxila soinean ipintzeko, bizkarreko tiranteak lasaituta, besobiak sartuko ditugu. Motxila, esku batekin, aldakaren goiko alderaino altxatuz. Gero, gerriko zinta tenkatuko dugu. Tiranteak tenkatuko ditugu ondoren, motxila sorbaldatik aldenik eta hurbilen kokatzeko. Motxila irtera guztietan eta urte askoan izango dugu bidelagun. Merezi du ondo aukeratzea eta behar bezala erabiltzea. Orain bai, prest gaude. Motxila sorbaldan, zapatilak oinetan eta tipitapa bagoaz.